Aurretiko izen ematea egiteko, sar zaitez gipuzkoa.eus/gazteria webgunera, jetxi bera eta bertan aurkituko duzu banerra. Hasiera horrian azalduta duzu nola egin aurretiko izen ematea. Internet bidez, egin nahi baduzu, jetxi bera eta bertan aurkituko duzu esteka. Plataformara iristean bi aukera dituzu. Erabiltzaile berria bazara, hau da, udaleku edo gazte oporraldietan parte hartzen duzun lehen aldia bada, erregistratu egin beharko duzu. Aldiz, beste urteren batean jada izena eman baduzu, erabili ezazu email hori bera eta pasahitza. Gogoratu, pasahitza ahaztu baduzu, eskatu egin dezakezula eta zure emailera bidaliko zaizula pasahitz berria ezartzeko aukera. Behin plataformara sartuta, inskripzioak aukera sakatu eta ondoren talde berria. Kasu honetan, jada datu batzuk sartuta daudela ikusiko duzu, zure kasuan utxik azalduko da zati hau. Hemen zure umearen datuak sartu behar dituzu. Nan agiria ez badu oraindik atalau utxik utzi ezazu. Urte aukeratzeko egin klik bikoitza eta urte desberdinak azalduko zaizkizu. Elkarrekin badoaz, aita edo ama bakarrak beteko ditu denon datuak. Ume berriaren datuak gehitzeko sakatu berria aukera eta bete beste lagunen datuak. Haur guztien datuak bete ditugunean, hurrengo pausoa zein txandatan parte hartuko duten aukeratzea izango da. Gogoratu, 5 txanda desberdin aukeratu ditzakezula. Zerrendan lehenengo jarri duzun aukera izango da lehenesten duzuna. Hau da, zuentzako aukera honena dena lehenengo postuan jarriko duzue, eta azken aukera 5. Zenbakian joango da. Edozein aldaketa egin nahi baduzu, aukera guztietan duzu ezabatu edo gora eta bera mugitzeko aukera. Behin datu guztiak beteta, eman izen ematea bukatu. Plataformak zure datuak kargatzeko egun bateko epea behar du, hau da. Datuak bete dituzunetik, hurrengo egunera arte ezingo dituzte udalekuetako profesionalek datu horiek kontsultatu. Beraz, zalantzarik baduzu, itxaron gutxienez hurrengo egunera arte kontsulta egiteko. Dena ondo joan baldin bada, aurretiko izen ematea amaitu eta berehala konfirmazio emaila iritsiko zaizu. Hurrengo pausoa zozketa egunera itxarotea izango da. Hor jakingo duzu, udaleku edo gazte oporraldiak programetan parte hartzeko plaza egokitu zaizuen. Zorte hon!